Jaiotzen garenetik etapak gainditzen eta ametsak bete nahian ematen dugu bizitza. Lehen urteak itxuraz errazak dira, baina astearekin batera erronkak gero eta zailagoei egin behar diegu aurre. Ikasketak, lana, pisua, familia, baina zer da benetan bilatzen duzun hori? Zer da zoriontsu egiten zaituena? Autoa izatea edo bidaiatu ahal izatea? Etxe bizitza edukitzea edo independientea izatea? Bikotearekin bizitzea edo bizitza partekatzeko norbait aurkitzea? Azken finean, lortu nahi ditugun gauza asko sentimenduak edo beharrak dira. Konpromisua, segurtasuna, konfidantza, laguntza, horrek ematen dio zentzua gure bizitzari. Borrokatzen eta pausu bakoitzaz gozatzen laguntzen digu. Gure mugak lortzeko motibatzen gaitu. Nik argi daukat, eta zuk noraino iritsi nahi duzu? Kutxabank Corner, hemendik eta zuk nahi duzuneraino.